gure pelikulie oinarrituta dago Beizaman 1926 urtien gertaera batei buruz. Gertaera hori izan zen, basarri atai baten 14 batzuk hilda saldu ziren, eta justu hildakuek bilau zituna izan zen, lanea Tolosa junda zegoen beste aizpe. Hori inundazio batzu zirela eta ez zirela, Tolosako epaitegien gordeta zauden papel ofizial danak galduta daude, orduan ez da inun dato zehatzik ezateuna hau hola izan zen eta hau hola etzan zen. Lehenoko jende zeak omentzauken mutismo zea bat, ez zauken etzun hola eta hola kontatzen gertaerak, bizket barroak zeuteko kontuzien. Gu hemeroteka digitaletan garaiko prentza aztertzen jardun dugu, eta ikusi genuen Gallejo Rauseben 3 egunkari desberdin zeudela, batek alde batea botatzezun, beste aldea botatzezun, eta bilen tarteko zea bat egin dugu, kronika bat atatzen jungea, eta bile koinziditze zeben puntu jo ditugu, bale botzatzen hortiko zaude gure historia. Iritsi zigun, pelikula, historia honek bai pasaukela mamile benetan pelikula bat izeteko lan, garaiko prentza irakurtzeakune behaiek esan zuen una historia que es digna de una película, pero que nunca llegará a las pantallas, hola esatu zen. Nola usau genuen taldi, azpetik eta urola bailaran bai badao ikusentzunezko potentzial handi bat, non jende asko dauzke bai ikasketak eginda eta jende asko egite proiektuek behankazakare. Eta gure helburutako bat bai bada proiektu honekin, pixket jende banakaka dabilen talde horiek pixket elkartu, ezautu alkar, eta guztion artin proiektu bat osatzeko gai ginen. Eta hasieratik jende desente junta utzitza egun, bai batzu izan bezala kamera operadore bezala, bai soinu teknikari bezala. Geuk aurretik ere jende bat ezautzen genuen mundu hontan zebilena eta laneako eskua botatzeko presto ongo litzekena, eta entreke deialdi jo eta etorri zirenak eta geu ati joiez gehitu dana proiektua ekipo potentzia entzutu. Hemen esklabak behaiek emateiku aukera lokalizazio interior asko lantzeko, garaiko espazio egiteko, eta inguru naturalak emateiku hemen atzin bertan, Zabalaga basarrien bertan ere grabaitu ostena batzuk, Beizaman, hil eta elizkizunek eta ataiko horiek irutze zigun Beizaman grabatu berra zeudela. Eta askoitin, taberni egokile bila genuen, etzan urrukire, eta bertatik berta egiteko arrazoie hori batiz bat. Bekie dudeik ez, garrantzitsuko izate guretzako, batiz bat hasierako zea hori eman zigulako, gidoie, lehenengo zorkuntza beki eman ziguten izen nuen gidoie lantzeko eta gidoi taldi osau eta lehenengo pauso hartan izen nuen apoio garrantzitsu bat, eta bigarrengo zea honetan, fase honetan dudeik ez, hasi kamarak, argiztapen ekipu lortzeko edo baterik bestelako behar mordoa dauzkolako golako zea batek, eta laguntza ekonomikoa erabat beharrezko da. Espero deula 2019 urtie bukatzeako, lortze deun graute, espero ordurako graute egitzi, eta mahazketak, soinuez hartu eta abarreitie. Geuk espero dugu 2019 urteako argile ikusteko modu dauken. Momentuen parte hartu deben da nahi eskerrik asko emati besteik ez, eta amendigen aurrean parte hartuko den aire, onki etorri eta eskerra batzuk eman, gerturatzeatik bakarriken.